jauregiko astiri jakintxuenaren semearen gana. Eta arte zantzian, apalatik ez dute ezer. Printzesaren uniek ere ez dute ezer. Arazoa beste bat da. Jakintxuenaren zerneak, ez zuen ez zerrezan, ez mali ez zate, eskutik aldu zela behin jari. Lazai, ez mali ez zate, ez, ez da kanik zer nahi dut, ba, alakoetan, ba, aldaketa bat etorkin dela. O, erregiak eta erreginak, aldaketa entzun zutenean, ez da zuten. Aldaketa? Ah, sustuaren sustuaz, erreginari botoiak lehartu zitezkio. Pon, pon, pon! Eta erreginari boto txastatu zitzaio sustoren sustua. Bi, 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 bi! Eta santuten bie batera. Ze aldaketa eta ze aldaketa ondo! Nola, nola, kentzuten? Ze aldaketa eta ze aldaketa ondo! Gureak dago kiruna jarrastetu bakoitza! Gureak dago kiruna jarrastetu bakoitza! Erregiak, kantzontzio horiak, erregiak,